Bueno, ikusiko dugu da gaurko entrenamendua. No? Baina, zer dago? Zer dago? Venga, va, sube. Erakutsiko dizut nola egiten den. Horrela, matxi. Baina, nola gintuzu? Neta ere izelatzen dudalako. Baina, datu badut egin aldut? Bueno, baita aldiz kreatina dauka, eta hori zure biharrak handiago bihurtzen ditu eta indar gehiago ematen dizu. Proba ez. Venga, ahí. No. A ver, macho. Vale, ahí. Eran mitad drinks.